Beste polarizazio ariketa bat, bi resistentziekin hemen G-tensioa bat jartzeko. Gauza interesgarria, errastu behar duela zirkitua da, hemengo VS ezaguna izan behar dela tensio iturri honengatik. Ia ordene hasi gaitezen ba. Begira, ariketa hauetan. G mutur hauek, MOSFET transistore mutur hauek beti egon behar dira zintzilikatuta. Hemendik intentsitaterik ez dira etorri behar. Horrek esan nahi du, hemendik eta hemendik intensitate berdina etorri behar dela. I bat eta I bat. Edo eta zirkuito bezala ikusi dezakegula hau, zirkuito independente bat bezala. Honek ez du izan behar eraginik hontan. Hemen izan behar dugu tensio zatitzaile bat zuzenean. Hemen egiten baduzu Kirchhoff, ateratu behar zaizue tensio zatitzaile baten ekuazioa. Beraz, zuzenean jartzen baldin badugu ideia horrekin VG zenbat izan behar den, izan behar da. 12 voltio, tensio zatitzailearen iturri tensioa, bider. Azpiko erresistentzia, 200.000 zati bien batura. Bat, 300.000. Vale, hau, hau, 12 zati 3 lau, bider bi, 8 voltio. VG 8 voltio kalkulatu daiteke zirkuito hauetan. Vale, VG baldin badaukak eta VS ere bai, 5 voltio direnez, VGS zuzenean kalkulatu dezakegu. Izan behar dela, VGS berdin VG zortziken VS 5 voltio igual 3 voltio. Vale, suposatu dezagun hau asetuta dagola. Asetuta dagola, esan bezala, omikoa baina aurretik probatuko dugu asetuta, gehienetan horrela egon behar delako. Eta orduena asetuta baldin badago, kalkulatu dezakegu ide, zuzenean, zeren izan behar da, K zati bi, 10 ber minus 3 miliamper zati voltio ber bi, bider VGS dela 3, ken VTH 2 voltio ber bi. Eta hau da bat, orduen 0,5 miliamper ateratzen da intensitatea hemen. Bale, horren konfirmatu dezagun, asetuta dagoela, kalkulatu dezagun tensio hau. Ia, kalkulatu dezagun adibidez VRB baldin badau, VRD. VRB berren, RD jarri dut, izan behar da, hortzik pasatzen zaion intensitatea, ide, edo 0,5 miliamper, bider, erresistentzia hori, bere balioa da, 3 kilo ohmio. Beraz, hemen hau honekin badua, eta izan behar da, 1,5 voltio. VRB, 1,5. Beraz, VD, zenbat izan behar da? Pues, 12ken 1,5, hemen erotzen dena, horrentxe kalkulatu dugula, 12ken 1,5, berdin, 10,5 voltio. VD oso altua dirudi. Hala ere, konfirmatu ezagun, asetuta dagoela, VDS hau baino altuagoa da, VGS ken VTH baino altuagoa da. Konfirmatu dezagun. VD, 10,5, VS, 5. Eta VGS da, 8 ken 5 ken 2. Eta hau, ikusten da, baretzez, 5,5 da, voltio bat baino altuagoa ez. Hoi da, ok, asetuta dago. Eta uste dut kalkulatu dugula, zirkuitua, aurrera.